Serafina Txotegi Ausuniaren izen aldaketa, cambio de denominación del grupo Serafina Txotegi. Bueno, gaur zorionez pleno aretontan bintzatzentia ikusten da, ez da normala izaten, zoritxarrez, baina eskartzeko adasun presentzia gaur. Orduan, ba, bueno, bertako bizilagunak proposauta gaur puntu hau ekarri dugu mai gainera, irekintzako batzordean behar jorratu zan, printzipioz alderdi politiko guztiak ados gare bizilagunak egindako proposamenarekin, azken finean izango litzateke Serafina Txotegi izena alden aldaketa, txurruken izena gaitik aldatzia, dara bizi guztian ez da agutu duen moduan, Orduan, ba, bueno, boskaketara pasau baino lehenago eta bizilagunak hemen daren ez, ba, pereri hitz emongo txau, zehose horren inguruan esatian nahi badabe, Iñaki, Rosa, zegoen ere hitza. Obestiena, nahi duzuena. Bueno, hori, bizilago modua, ba, bueno, entero ginen nian, eskat, finatxote egizein zan, batzuk zen daso berria gode osoan, militartian, ez, ba, bueno, ja, marrote gau diren arren, baina, ba, bueno, ez dugu gi ezagutzarik izan digun, ez, lortzan personal, eta zein zeban, da zein zizukan kalean izena. Orduan, Bueno, pixka zarak atzen, eta Ibarko lagun batzuen bitxartaz, eta ikusi dut duen, ba, hondikan Ibarren badago gaztela bat hor, Rabelen inguruan, Serafina Txotegi nomenez, eta, bueno, ba, zer jartzen dagoen ikusita, ba, ez uniko argi da, ez, ba, ez ala edo zein, ez, ba, askotan igual entzun dugulako, ez, ba, bisako bat, persona, ba, bueno, ez dakit, ba, bueno, ba, tokau jakona negotia, eta, ba, baina, bueno, ba, eskelan ipintzen dagoen ikusita, ba, irakuriko dut, ez, jartzen dagoen, por Dios y por España, aquí fue asesinado Serafina Txotegi vestida de la ciencia de las armas por las hordas marxo-separatistas a la edad de 38 años. Claro, un día no hay ni que suplicar, ¿vale? Y bueno, este cosa, ese tratamiento está aquí, lo tengo en la USA, ¿vale? Vaya, bueno, por ir dices, va, pero me voy a ir mi burba y es que veré, va, tanto no, porque Serafina Txotegi en historia, tal, la, bueno, poliki-poliki, la USA, ¿vale? Casa de la generalidad, eta uste dugu, ba, bueno, gaur egun destakabaz egingo zentzulik, ba, frankismoaren alde jarrundako eta batzamento nazistaren alde jarrundako jendeak bakale baten izen aukitzea, eta alde gutxeago, ba, zora luze baten, ezta? Ba, kontu hartuta zer dut eusan, zer maten dara presentatua izan zen, zer maten dago eta zer maten sufrimentu. Uste dugu, osotan moduan, ba, gure ezagunan berezi, horako kale baten izena, eta, bueno, ba, gure ondarra bia jarri nahi izan dugu, eta alde honetatik, ba, bueno, uste dugu, hondikan lan asko dago daiteko, baita zoa luzen be, ba, zelako beste kalero batzuk, simbolo frankista hondikan hor dibertuerako, ikusi beharko base tratamendu eman eta bat, baina uste dugu, ba, badala ordua, badala garaia, ba, kontu hau ere, ba, aldar bezala aurre egiteko, eta aldar neurrizean, ba, konpondu, ez, konpondu, egin zinagela konpondu, indako indago, baina, bueno, gutxienez, ba, merezi ez duenari, kaletik ez ematea, eta, bueno, ba, uste dute, zoriontzeko da, gero, hogei eguneko epea egongo da argitaratzen denetik boletin ofizialean alegazioak aurkezteko eta alegazioak ez bada aurkezten ofizialki ja txurruken izena gelditzen da, kalian dako, jakin dizuen. Orduan, ba, bueno, gaur onartuko, eta hori izango da, etorkizunari begira tramitiak zeintu izango dira, jakin jaren. Gero, boletin batean esan duko da, edo? Bai, Gipuzkoako boletin ofizialean.